euskara irakasteko pertsona jatorrak aurkitu behar ditut Izarbeibarren. Lehenago beste batzuk izan dira misio handi honetan. Euskalduna naiz eta euskara biziki maite dut. Eta euskararen aldeko mugimendu honetan lan egin izana oso garrantzitsua izan da niretzat. Lanbide bat izateaz gain, oso oso esperientza berazgarri izan zen. Gustoko tokian aldaparik ez. Niretzat zoragarriena izan zen ikasleak kalean topatzea eta haiekin euskaraz mintzatzea. Euskaltegian zein barnetegian euskalduntzea izan zen nire misioa. Euskara irakasten aritu nintzen Garesen eta ondoko hainbat herritan. Euskara irakatsi, bai, baina nabarmendu nahi dut, guk ere asko ikasten dugula ikasleengandik. Esperientzia ederra izan zen. Zeu izan zaitezke hurrengoa. Egin urratsa eta izan zaitez AEK-ko irakaslea Izarbeibarren.